80 urte igaro dira 1919an zeruko argiaren lehen ale honek argia ikusi zuenetik. Aita Damaso Intza kaputxinoa zen zuzendari. Hilabetekari erlijiosoa zen, formatu txikikoa eta euskara hutsean idatzia. Handik 2 urtera, 1921an, egunkari itxurako zeruko argiaren senide lurtarra jaio zen Donostian. Argia informazio orokorreko astekaria. Esan daiteke, bi hauek finkatu zituztela euskarazko prentsaren zimentuak. Bonba hotxakastearekin batera, isildu egin behar izan zuten aldizkari biek, eta kaleratzeari utzi zioten. Gerra amaitu ondoren ere, urte asko eman zituzten itzalita euskarazko prentsaren argi txikiek. Berrogeita hamarreko hamarkadan, zeruko argia berpizteko saiakerak egin ziren, baina zenbaki solte batzuk baino ez ziren argitaratu. Gaur arte iraunduen ibilbidea, azkenik, 73an abiatu zen. Astekaria gerra aurreko 2 aldizkarien oinordeko zen. Zeruko argia zuen izena eta Aita kaputxinoen esku zegoen. Itxura eta maiztasuna aldiz, argia zaharrarenak zituen. 1973ko zeruko argia hura, gaurko argia izatera nola heldu den, protagonisten ahotik jaso nahi izan dugu. 73an ez zegoen zer, ez zegoen ikastolarik, ez zegoen euskalgintzarik, ez zegoen publikaziorik, euskaraz idaztea oso zaila zen. Orduko euskarazko aldizkariak iritzi artikuluen bildumak ziren. Ez ziren informazio berri paperak. Batetik, 1973 garai horietan ez zegoen euskal kazetarerik, batetik. Bestetik, jakina, euskal gintzan batez ere denak ziren, zer izango duken jende, iritzi sakonekoa, alegia, idazleak ziren, filosofoak, irakasleak, pentsalariak. Redakzio sartu nintzen ja, 76ko uztailen, karrera bukatzeko, asignaturaren bat falta zitzaidan. Amnistia eman tandik irugunea edo presentatu nintzen nio Donostin. Lehenengo Mikel Atxaga ikusten zendun. Urazan, erredakzio burua Urazan. Suertea Elisabet Pilar eta oso talde koherentea zela. Nere lagunek ezekiten nik idazten dutenik euskeraz? Etzan fijo egoten erredakzioan, etzan egoten, baina pixo handia amatinok zeukan. Prensa bakarra ginen, ez zegoen erdal prensak ez zuen mundu horren berri ematen, orduko prensa egunkariek ez zuten euskal gintzarik bat ere kontutan hartzen. Eta oso intensoak izan ziren 4-5 urteak bintzat. Duintasun handiarekin lan egiten zela. Nik zer hori daukat. Duintasun eta ziurtasun handiarekin lan egiten zela, zeruko argia zerbait zan, euskal mundaren barruan. Iritzi bilduma haietatik, herrietako albisteak sartuz, euskal kazetaritza modernorantz zioan zeruko argia. Hala, 1976an, Lemoizko Obrak azalean, magazin formatua hartu zuen. Baina Frankoren heriotzak medio berrien sorrera ekarri zuen. Lehenik egin eta berehala deia. Zeruko argian lanean ziharduten askok, batera edo bestera joateko autua egin zuten. Euskara hutsezko prentsa posible ote zen dudan jarri zuten askok. Pixkana ondoratzeko zorian zegoen zeruko argia. Odolustu egin zan zeruko argia, odolustu erabat. Prentsa elebidunak hartu zuen indarra, prentsa elebidunak, hau da, erderaz eta parte bat euskaraz egiten zen horrek konpondu behar omen zuen euskal prentsaren paper guztia. Batzuk eginerako bidea hartu zuten, da beste zutearako bidea hartu genuen. Haren deiaren inguruan bildu ziren, gure arpidun asko, argiako eta euskal prentsako langile gehienak, publizidadea, dirua. Gero publizidadea ere kentzen hasi zen, diversifikatu behar zan. Hilaren bukaeran soldatarik ez badukazu,
zer. Bete-betean zegoen euskal prentsa krisian sartuta, eta edo erorita. Bueno, bi astetan uzten bada atera gabe oporren aitzakian, hori paperetan ez gastatzeko. Momentu batean gelditu ginean sosi gabe papera erosteko. Zegoen talde bat, ari eusten ziona eta zentzua ikusten ziona eta ilusia zeukan hartan jarduteko eta bizia ematen ziona. 80an, kaputxinoetatik pasatu langileen kooperatibara eta ezintasunak medio gelditzen denean oso nukleo txiki bat, funtsean Josu Landa, Jose Mari Ostolaza eta Jose Mari Zumalabe, proposatzen diate sartzea, ni soldadu euskan nengoen, eta handik bueltan. Nik neronek hori dokatu zu garbi, agortuta irten itzela handik, jaz nekien, ez arre, ez so, eta gero hortaz mirestu izan dut eta miresten dut benetan, ura zulo hartatik atera zuen jendea. Jose Mari Ostolaza, Josu Landa eta konpaini hori dana, ze benetan desastre bat utzi, eta eginda utzi genuen, hori, 80ko bukaeran irten genuen. Antza inprentaren erosketak potentzial handia eman zien Argiako kidei 80ko hamarkadan. Ordutik, hainbat proiektu garrantzitsuren ardatz izan da, eta egun Argia astero publikatzeaz gain, beste hainbat argitalpen ere bertan inprimatzen dituzte. Errekara zijoan inprenta hori, oso gaizki zegoen, langileek barruan zeuden ja obratu gabe eta hola, eta zera. Dena esan behar da, kriston abiaduran zijoala. Ni sartu nitzaren, Argian hasi nitzaren, enukan ideike ezertaz. Eta ideik ez eukitzetik, hasi ginen inprenta bat sortu, inprentan lan egin, inprenta horrek eman behar zigun Argiai beste arnaz bat, handi gutxira egunkaria etorri zan, dena kriston abiaduran zijoan. Imprenta bazu fondo komerzial importante bat, eta animatu ginen, eta sartu ginen betiko moduan hipotekatuz pisu batzuk eta auta beste eta zera eta sartu ginen. Baina hori izan zen egunkaria buruan gendula. Ni sartu nintzenean orduan antza erosi berria zuen Argiak. Orduan etzen ohituraik zuzendari bat edo jartzeko. Lantaldea zan eta ez zuzendarik ez ezer. Ze gertatzen da, orduntxe egunkaria sortzea zijoala eta behartzan figura bat sortu. Eta aliatu nintzani, zergatik ez dakit. Nahi tokatu zitzaidan da, 24 urte hola. Orokorrean sekulako ilusioa zegoen egunkaria egiteko, gure inguruko kazetari gehienek egunkarira joan nahi zuten, eta hala izan behar zuen ezinbestean, egunkariak kazetari asko behar zituelako. Baina proiektua aurre ateatzeko dirua behartzen. Zen bestela oso demagogikoa da. Eta hor izan genituen arazo nagusienak. Nik ustetu gainere bai, Baina Euskal Gintzan dagoen arazo nagusiena, seguruna dirua da. Argiako taldeak egunkariaren proiektua sustatu zuenean, Ametsagadina taldeari gabe ezin da ulertu. Ezin da ulertu realitate hori, Ametsagadina taldeak ez da ahaztu behar, garai hartan zegoen presio handien barruan, oizo ezinbesteko izan zen sostengo eman ziola. Bai hemen lokalak planteatuz, diruen baliabide jarri behar izan zenean, zenbaiteak bere zituen ondasun personalak ere jarri izan zituen jokoan, eta alako gauzako. Hor Argian ginen guztik jarri ginen jotasu egunkari hori martxan jartzera. Eta ekarri zan jende guztia ere jarri zan hortara. Alegin guztia jarri zituzten 80ko hamarkadan egunkaria sortzeko, eta gainera egunkaria sortzearekin jakitun ziren, beren merkatutxo hartan
lehiakide zuzena eta handiena berei esortze zutela, ez? Eta horrek lehenengo eta behin beren buruako berkokatzera behar zituela. Egunkari atera zanean, despegatuzun koeteak bezala, eramantzun ala behartzulako, seguraski kuadro sua eramantzun, jende guztia, ondo preparatutako guzti, gehi argiako guardia zar guztia, eta gelditu ginen 4. Eta, bueno, orduan aukeran zegoen egunkarira joatea edo argian jarraitzea, eta talde txiki batek erabaki genuen argian jarraitzea. Horren bestez, 1980 urtean, Euskaldunon egunkariaren lehen alea inprimatu zuten Antzan. Euskaldun askoren ametsa egi bihurtuta. Ordutik aurrera, bakoitzaren bideak aldendu egin ziren, eta argia, enegarren aldiz, erdi ustuta geratu zen. Eta iasi ginanen pixka bat, pauso batzuken baten, sekulako kritikak intzin zaizkigun. Korapilatxoak izan ziren argiarentzat eta kosta zitzaigun berriz ere astekari moduan gure lekua hartzea. Orduan kritikatzen zitzaigun kalidade maila jaitsi zala, normala dan bezala. Eta oso zaila izan zen. Denbora asko behar izan zen horri bulta emateko urteak. Hau da, indar asko eta ahalegin asko eta bizi asko utzi zuen egunkaria egiteko proiektuan, eta nolaz argiak segitu zuen astekari bezala izateko nahiarekin, leku berri batekin. Hori prozeso, birmoldak eta prozeso nekeza da. Ametsa gaina taldeko enpresen babesarekin, pixkana bere tokia egiten joan da argia astekaria. 1987an aldizkari osoa koloretan inprimatzen hasi ziren, eta urte berean argia.com ataria jarri zen abian, garai berrietara egokitu eta euskarri ezberdinetan informatzeko bidea zabalduz. Ikusten dut apur-apurka sendotuz joan dan talde bat lortu dugula. Zerbait nabarmentzekotan, nik uste dut esan daitekela, argiak lan handi egin behar izan duela, bere lekua egiten, leku berri bat egiten. Gero eta euskarri sendoagoa daukagula, beraz, 21. mendeko komunikaziora egokitzeko prest gaudela. Oso barneratu izan du talde honek, bere historian zehar, etengabe realitate berri horietara bere burua kokatu inberdura eta bere produktuare kokatu inberdura. Ez da hori nik uste oso sustraitu daukan bere egitekoa dela. Bestelako Euskal Herria, bestelako mundua, nahi dugun, nahi duten, herritar guzti hoiek argia erreferentziazko gune informatibo moduan ikustearena. Independiente izatea garestia da. Garestia da humorean, garestia da energian, garestia da dirutan, garestia da disgustotan. Benetan harro sentitzen naiz. Horko katebegi baten zati izanagatik, katebegi hausia marra gertatu zana, baina bintzat txinpartaz betea eta bizia eta merezi izan zuena zalantzik barea. Bueno, azken finean sinisten baduzu zerbaitetan eta behin eta berriro saioak egiten badituzu sinisten duzun horretan ateratzeko, batzutan porrote egite duzu, beste batzutan bez, baina aurrera zoaz.